Airea garbia da hemen, ez da? Oso, txau, baina landare eta lore asko dago. Txau, nire alergia bizirik jartzeko onena. Txau. Baina... Izakia! Jan nahi gaituzten! Txau! Ez dut uste, ezagude lasai. Hitz egin dezagun beraiekin. Aizue, barkatu, gu ez gara, zuek jatera etorri. Beraz, zuek ez jan gu. Kontxo, astoa eta satorra zarete. Urrutitik hauntza eta hartza zinetela pentsatu dugu. Ni hartza ez da? Ez zu hauntza! Hauntza, lauta, trompeta, flauta, nora zoa, zain despista. Sator! Bingaina txulora, Gu astonauta eta sator jator gara. Eta etorkizunetik etorri gara lehen gizakiak ezagutzera. Hauek aseri eta oki dira. Eta ni aire. Etorkizunetik zatozte beraz gu ezagutzera. Bai, eta begira nola hartu gaitu zuen. Geziekin! Nola izatuko zaituztegu ba? Loreekin? Ba, bi aukera ditugu. Ez baduzue nahi gu hemen egoterik, gure garaira itzuliko gara oraintxe bertan. Zer diozue aseri eta oki? Neri lagunak egitenen ideia gustatzen zait. Baita niri ere. Ongi da, lagunak! Tuka! Gainera, gauza batean arras antzekoak gara zuek eta gu. Zertan? Musikazaleak garela. Ah, ba gurean ez da musika eta dantzarik falta. Ez da gurean ere! Saiesten badugu nahiko lan, egunero da abentura bat, erne ditugu begiak. Taldean ibiltzen gara, basoan barna ibiltzen gara seguru, ez dugu ordutegirik, ekiak esnatzen gaitu. Taldean ibiltzen gara, basoan barna ibiltzen gara seguru, ez dugu ordutegirik, ez gara hain desberdinak. Egunero da abentura bat, arriskuak saiesten badugu nahiko lan. Egunero da abentura bat, erne ditugu begiak. Gaua iristean, ipuinak entzuteak, mundua ulertzen laguntzen dit.
baina sabelak bete behar ditugu. Goseak gaude eta izatzera joan behar dugu. Izatzera, ez dakit bani, niri beldur pixka bat ematen dit. Okiri berdina gertatzen zaio, baina nirekin eskeskatu, inguruko iztaririk onena naiz. Nirekin ez zaizue ezer txarrik gertatuko. Nina? Ba, jo lehen geziarekin ez duzu asmatu, Ba, nahita egin dut. Aizue, non dago hemen komuna? Komuna? Hemen ez dago komunik. Ez? Eta nun egiten duzue kaka eta pixa? Ba, naturan, non ba bestela. Ale, segi, eta kasu galdu gabe. Baina, eta ipurdia nola garbituko dut? Zuaitzen ostoekin, astronauta. Zuaitzen osto ederrekin. Sator, astronauta etorri bitartean zergatik ez ditugu fruitu batzuk pilatzen. Ez zaizkita honitz gustatzen, baina, tira, zerbait jan beharko dugu, ez da? Zer jango dugu gaurkoan, fruitu asko dago hemen, zaku hartuta bagoaz, ea zer hartzen dugu. Zer jango dugu gaurkoan, fruitu asko dago hemen, zaku hartuta bagoaz, ea zer hartzen dugun. Kontuz arantza horiekin, sasiekin, kontuz hori gota ere, ez hartu gehiegi ere. Zer jango dugu gaurkoan, fruitu asko dago hemen, zaku hartuta bagoaz, zer ote da naturan. Zer jango dugu gaurkoan, fruitu asko dago hemen, zaku hartuta bagoaz, zer ote da natura. Kontuz arantza horiekin, sasiekin, Kontuz hori gota ere, ez hartu gehiegi ere. zer jango dugu gaurkoan, fruitu asko dago hemen, zaku hartuta bagoaz, zer ote da naturan. Zer jango dugu gaurkoan, fruitu asko dago hemen, zaku hartuta bagoaz, ea zer hartzen dugu. Kontuz arantza horiekin, sasiekin, kontuz hori gota ere, ez hartu gehiegi ere. Kontuz arantza horiekin, sasiekin, kontuz hori gota ere, ez hartu gehiegi ere, ez hartu gehiegi ere. Bai, goseak gaude denok. Azeriren urdailean mustru bat bizi dela dirudi. Aze horroak! Gainera, jandako fruituekin ez dugu nahikoa? Ba, guazen izatzera lagunok. Eta zer izatuko dugu, mamuta? Mamuta 30-40,7 pierre zaldi bezalakoa da. Ez dugu hainbeste haragi behar. Ba, oreina izatu dezakegu. Horrela bere adarrekin, nire txanoarentzat esekitoki bat egiteko. Mesedez, Sator, hori beste nonbaiten utz dezakezu. Bisontea orduan. Bisontea? Ados, hartara jakingo dugu bisonte mastoronterik eratzen denela ez. Guazen izatzera. Benetan, bisontea izatuko dugu? Bisontea! Ui. Bai,
bisonte mastodontea erabaki dugu, bai. Gainera, ongi pentsatuta, bisonte mastodonteak txitsi asko dauka. Txitsi, aragia esateko adina daukazu. Txikiek haragiari txitsi, txikiek urari mama, txikiek txokolateari kokolo. Bai, bai, hiztegi fina, E-O-U-A-I. Txikiek erretzeari xixi, xixi, txikiek musuari papa, txikiek gaur txikiei ni, Bai, bai, hiztegi fina, E-O-U-A-I. Txikiek kaleari a, txikiek minari pu, txikiek lo egiteari alolo. Bai, bai, hiztegi fina, bai, bai, hiztegi fina, bai, bai, hiztegi fina. Ea guazen, eizatzera. Baina guk ez dugu deus eizatzeko? Zuek ez duzue izatuko, ez zarete iztariak. Gu lagundu eta ongi begiratu. Ea, aseri eta oki nire atzetik. Gero sator eta azkena asto. Ni zergatik azkena. Sator baina ikusmen hobea duzulako. Ea, guazen. Ikusten, ez dago ez bisonte, ez mastodonterik. Eizatzea zer uste duzu dela, tximista bezain bapatekoa? Pazientzia behar dugu asto. Ba horretatik gutxi du astok. Ea, jarrai dezagun bisonte mastodontearen bila. Guazen! Aizue, nik daukadan gosearekin ezin da izatu. Gosea! Ea, zuek alde horretatik, eta asto eta biok hemendik. Guazen! Hor dago! Hor dago! Oraindik bisonte mastodonteak gelditzen dira! Koma zelatik atera da! Zuek, geldi hor! Aseri, prest! Bai! Bat, bi, eta...
putza. Jupiterren putza, ez zurea eta galanta. Eta kiratzuna de montre. Bisontea ikusi dudanean, urduri jarri naiz eta... Baina zer janduzu puzkerrak alako usaila dukitzeko? Ez errez. Agian horregaitik du horrelako kiratxa. Ui, parkatu Baina, komonera, ja, Erne eta isilik. Oazen. Barkatu! Ahoa eta ipurdia ondo itxita eta begiak ondo irekita. Oazen. Kaixo, Hor dago bisontea zuen atzean! azkenan elkartu gara. Azkenean elkartu garela? Ez dute zeru lertzen. Zuek ni izatu nahian ibili zarete, eta ni zuekin jolasean denbora guztian. Jolasean? Bai ba, lagunak nahi ditut jolaserako. Gure laguna izan nahi duena, ez zingo dugu jan aire. Ez? Zenbat lagun egiten ari garen azken aldi honetan, Haundia zara, bisonte mastodonte? Ez oso handia. Ni bisonte kume bat naiz. Nire gurasoak bai direla handiak. Oso handiak. Kumea, Norkerra? Orduan, denbora guzti honetan guztirikatzen ibilizara jolasean? Bai, baina orain hasi zuen jala beldurik ematen, ez da? Lagunak gara. Nola biziko ginateke, historia aurrean bagina. Baso zabala, animaliaz beteta egongo ote zen. Nola biziko ginateke, historia aurrean bagina. Animalia ikaragarriz beteta egongo ote zen. Bisonte mastodonte alaita kontent, oreina adarrak banan kontatzen, hartzako bazuloan eta mamuta, trompa inetxua borrazten. Nola biziko ginateke, historia aurrean bagina. Baso zabala, animaliaz beteta egongo ote zen. Nola biziko ginateke, historia aurrean bagina. Animaliak eta gizakiak mendian elkarrekin bizitzen. Bisonte mastodonte alaita kontent, oreina adarrak banan kontatzen, hartzako bazuloan eta mamuta, letaginak zorrozten. Hartzako bazuloan eta mamuta, letaginak zorrozten. Nola biziko ginateke, historia aurrean bagina. Animaliak eta gizakiak mendian elkarrekin bizitzen. Bisonte mastodonte alaita kontent, oreina adarrak banan kontatzen, hartzako bazuloan eta mamuta, letaginak garbitzen.
Aizue, goseak nago. Afalduko dugu elkarrekin? Goseak zaude zu ere, tira, guazen zutondora. Baina, ez dugu zer afaldu, Aire. Ez dugu zer izatu. Amona Gurbitzek gauza asko irakatsi zizkidan. Adibidez, bada ez bada, janaria gordetzen. Iaz, haragi puska bat gorde nuen ondoko izotzuloan. Horixe jango dugu. Azkarra zara benetan, Aire. Buruzagi paregabea. Bisonte mastodontea zuei segika dator! Lagundu, lagundu! Kaixo, astronauta! Bisonte kume bat zara! Baina, berdin da, bisonte mastodontea zara! Ez dizula baminik egingo? Izango duzu lasto pixka bat nirekin konpartitzeko. Jakina, baina ez dugu izatuko eta jango. Ez dugu bisontea jan nahi. Gure laguna da eta hemen geldituko da gurekin bizitzen. Ea, ospa dezagun adiskidetasuna hau zuaren bueltan! Bisonte mastodonte, ongi etorri! Eta asto eta sator, placer handia izan da zuek ezagutzea. Azken dantza egin dezagun! Shua, shua, shua.